Nerabezaroan ematen da serioa den lehenengo ikasketa emakume eta gizon izatearena, ez? Gizarte batek dituen espektatiben arabera. Horrek esan nahi du, 11-12 urte betetzen dituzten gazte hoien artean hasten direla genero rolak oso modu espezifikoan eragiten haien identitatearen eraikuntzan, ez? Mutilen artean gehiagotan ematen da gorputzen bidez mezua ematea. Hau da, ni muskulatu egiten baldin banaiz, indartsua naizela adierazten dut, eta ziurra beste itxura badaukat, ez? Orduan, horren bidez, transmititzen dut, nitaz espero dena, betetzeko gai naizela nolabait. Oso argi ikusten da eta evidentziak argi ikusten du nesken kasuan presio estetikoak, oso irakurketa bisuala besteek baten inguruan uste izango duenaren inguruan, eta zentzu horretan besteekiko, ez, espektatiba horiek nola hasten diren neskengan presio espezifiko bat sortzen. Askotan mutilen rolak, maskulinitatearen rol horren atzetikan, badirudi, beti ikuste deu gelatan, ez, DBH2, DBH3, mutilak harremantzeko modua da pixka bat, bortitzagoa, indarraren adierazpen asko azaltzeue, gelatan entzuteianak eta ahots altua dakatenak mutilak izateia, eta neskak dira pixka bat, oraindik ere, gezurra badirudi ere asko gertatzea, nota honak atatzen dituenak, isilik daudenak gelan. Heteropatriarkatuak batzutan kontraesankorra badirudi ere, efektu negatiboak ditu bai emakumeen nola gizonen osasun mentalean, osasun fisiko eta mentalean, ez? Maskulinidade hegemonikoaren eraikuntza hori, batzutan maskulinidade toxiko deitu izan zaion horrek ere, nolabaiteko espektatiba oso zorrotzak inposatzen dizkie gizonei, eta zentzu horretan haiengandik eskatzen diren rol sozialek ere badute eragin zuzena haien osasun mentalean, ez? Nerabezaroan askotan heldu egiten zaie estereotipo horiei, betetzeko besteek nitaz espero dutena, beste onarpena lortzeko. Eta asko zailagoa delako nik nire izaerarekin, nire desioekin, nire bidearekin bat egitea, eta aurrera egitea, talka egon daitekelako errezago, besten kritikak, irainak, begiradak, baina egia da gero eta gazte gehiago daudela, beraien desioak hausnartzeko, sentitzeko, ikusteko.